Txagoko jaiak, ekainaren 9-tik 14. Gu Txagoko Unai eta Mikel gara, eta aurten ere auzoko jai batzordean gaude, gure jaiak antolatzen. Eta esatea aurten Txagorritxuko jaiak ekainaren 9-tik 14 izango direla. Aurten auzoko jaiak pentsatu dugu egitea astean zehar, ez? Iaz ere saiatu ginen astean zehar gauza pare bat egiten edo, baina aurten benetan indar hartu dugula, ez? Sartu ditugu indarrak horretan eta abendainoko umeekin jolasak eta tailerrak antolatuz, gero askapenarekin hitzaldiak, badaukagu gero baita tartalariekin eta gaitzetxeakekoekin ere beste autogesteren inguruko hitzaldi bat edo. Eta badaukagu baita beste hitzalditxoren bat hor prestatuta beste esperientzia batzuen inguruan. Gero auzoak ere badauka bere jai parte hori gaueko jai horren partea, eta hori beteko litzateke asteburuan edo kontzertu apal edo esan dizaiok egunekin, baina guretzat potentak ere badira, eta indarra jarri nahi dugu baita bertako inguruko taldeetan. Eta horrez gain, baditu gero beti ere politak diren txapelketatxoa, poker, mus edo futbol saskibaloi txapelketak, eta aurten ere dardo eta futbol txapelketak izango ditugu gurean. Guretzat aurten berria dena igual izango litzateke hitzaldietan jarri dugu indarra, pixka mai inguru desberdinak antolatu ditugu, filtro gehi urte askapenarekin, gero ekaitzen eta hori, eta gero kontzertuetan ere indarra jarri dugu, eta ekarri ditugu Garrasika, Neurri Gret eta Estandarte bezalako taldeak, eta gero auzoko taldez gain, atrakzio izan daiteken bezala, ere etorriko da Selecta Stepi basun sistemeko DJ-a. Egia da, Txagoko jaiak hasi zirenean gu oraindik gaztetxoak ginela, izan ere Txagoko jaiak badukate ibilbide bat, baina gu handitzen jun ginen enean, hasi ginen ezagutzen nola gura uzunari bazeuden jaiak, nik ez nekien Txagorritxun jaiak izan, baina hasi ginen entzuten, eta egia da giro nahiko polita zegoela, eta duela 3 urte edo hasi ginen sartzen antolakuntza hortan. Eta egia da, urtez urte, gero eta jende gehiago animatu dela parte hartzen, eta batez ere jendea izan da ez soilik auzokoa. Txagorritxu, San Martin, Navarra inguruan mugitzen den jendea, batez ere jende gaztea, ikaslea. Bilatu nahi genuena da auzoaren parte hartzea, eta pixkat alternatibo giro hori. Orduan daukan aldarrikapen nagusiena da, gazteon edo auzo guztiaren artean lortu nahi ditugula jai parte hartzaile eta herrikoi batzuk, Unai, azken hitzak gure gazteiztar maiteentzat. Bai, esatea 9-tik 14 gure auzo maiteko ateak irekita izango dituztela, parte hartzeko, ondo pasatzeko, eta edo zer informazio edo nahi badute, sare sozialetan aurkituko gaituztela. Zezen mekaniko gongo da.